Kaixo. Bueno, zue galditu. Eta oso emozionantea da guretzat zuedano hemen ikustea. Hemen ez dut esan eta txino eskerrik asko bihotzez antolatzen laguntzeagatik, ze garai hauetan bi aldiz lan handia eskatzen dugulako zerbait antolatzeak eta beti laguntzen prest. Liburuakin ordainduta dago. Pinturas Javier y Marcelino. Lau. Ipintza. Norberto Zabala. Pintura eta oihaldendak ziren. Gizonak, etxeko aitak edo senarrak, pintoreak ziren. Araona ibiltzen zirenak. Emazteek eramaten zuten dendako martxan. Pinturez gain, saltzen zituzten errezelak, kuxinak eta alfombrak. Azpeleta elektrizitate denda saltoki izan aurretik tailerra zen. Han ere aita zen elektrizista. Gerora hasi zen alaba dendari. Bonbilak, lanparak, paretargiak saltzen zituen eta tailerretako kontabilitatea eramaten. Artegi etxetresna dendan agatxu. Gizonak etxez-etxeko konponketan eta etxetresnen garraioan aritzen ziren. Andreak jendeari kasu egiten. Lasa inprimategia etzen denda, lantegia zen. Ateaz bestaldera sumatzen genituen makinak. Zarata handia egiten zuten. Kankan, kankan. Txagusina urdinak soinean gogoratzen ditut, langileak. Juanito Arrietak ere txagusina erabiltzen zuen, grisa. Janari denda zeukan. Mostradorera joan da eskatu behar izaten zen, eskatu ateratzen zituen jakiak. Berdurak eskura izaten zituen. Dendari gehienek erabiltzen zuten txagusina. Tailerretan buzoak eta dendetan batak. Langileen arropa zen, lanerakoa. Urdinak edo grisak izaten ziren. Okindegian kuadroduna, farmazietan zuria. Zapatagileek beltza jantzten zuten. Paulik, Osoro zapatategikoak txagusina beltza soineratzen zuen oinetakoak lantzeko. Gerora amantaltxoa, beltza ura ere, tintuekin aritzen zen eta. Jendeari kasu egiteko erantzi egiten zuen beti. Polbera deitzen genien txagusina haiei. Duela urte batzuk, modan jarri ziren kalerako, zaharrek esaten ziguten, nora zoaz polbera soinia. Bidasolo farmaziara ezkaratzetik sartzen zen. Bebarru dotorea zen, harria bistan, ate zabala kalera. Harri eta altzari dendara ere ataritik sartzen zen, ez zeukan kalerako aterik. Ez da bilartxao zapatagileak ere. Aldamenean zegoen etxabe burdindegia. Txukuna zen herriko gainerakoen aldean. Ezkerretara mostradorea, atzealdean salgaiak ondo antolatuta. Gizona pilotari ezaguna izandakoa zen, etxabe amargarrena. Bazterrak ikusitako jendea, hori nabaritu egiten zen. Maritxuren drogerian bezala. Gizona futbolari profesionala izan zen eta atzerrian ibili ziren. Herrira bueltan jarri zuten drogeria, kanpoko haizeak zeuzkan, denda txikia, lurrin potoz josia. Antxe zegoen Alkorta tabernaia. Barra luzea zeukan, lurra pikardatua, zikin estalia, mahai asko, barrualdean beharginei jaten ematekoak eta sarreran moserakoak. Garai hartan, Alkorta tabernaren gainean bizi zen bezero batek kontatu zigun, gauero bidaltzen zuela senarra zaborra ateratzera, eta gero etzela itzultzen. 8:30 atera behar izaten zen zakarra atarira, eta pajaroak etxera beharrean tabernara egiten, jokora, ura etxeratzerako gauerdia behin. Andrea pijamak josten egoten zitzaion zain. Zelandi arrandegia zegoen handik gertu, handia, zabala eta altua. Lehenengo pisua ere hartzen zuen. Barriketan izaten zuten ardoa. Egundoko ardoatxa egoten zen edangabe mozkortzekoa. Barrikatzar batetik txanbiletara isurita eramaten zuen ardoa jendeak. Kartutxo ikastegian erosten zen ekonomikarako erregaia. Ikastegia ixtean 2 zatitan banatu zuten. Janari denda txikia eta taberna, kartutxo izenarekin biak. Taberna itxizten, gazte lokala da orain. Janari dendaren atzeko partean gizonei hilea mozten zien aitak, erdi ezkutuka. Estraperloko hilea paintzailea zen. Gertuan zegoen arozena okindegia. Inguruko bezeroek kontu bana izaten zuten euren izenean. Jose Inazio lantegira sartzen zen zuzenean, handik giratzen zituen ogiak. Mostradore ederra zeukan dendak, ogi tontorrak bertan, 2 edo 3 klasetakoak, beste zenbait ogi barra zumezko otarretan. Tontorrak txikitu ala ekartzen zituzten beste hainbeste barra denda ostetik, besakadaka, zakukadaka. Dendatzea begiztatzen genuen.
lauza zuriko hormak eta lurra. Bitxia zen dendariak dirua itzultzeko zeukan manera, kantatuz egiten zuen. Ogiak 15 pezeta eta erdi balio bazuen eta zuk 25eko txanpona ematen kantaskatzen zuen. 15,50, 55, 60, 65, 70, 75, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, eta horrela, 25. Banaka uzten zituen txanponak eta eseak mostradorearen gainean. Arriola arategia arozenaren tankerakoa zen. Salmai zabala jendaurrean eta atzean, lauza zuriko lantegian, aragia lantzeko mailak eta tresneria. Barruan laurdenkatzen zituzten piezak, egiten zituzten odolkiak eta txorizoak. Agirre jantzitegia zegoen, apur bat gorago. Egurrezkoak ateak, hormak, mostradorea, pare bat mai galan, erdi-erdian. Antxe aritzen zen gizona, sastrea, oialak mozten. Guraize eskergak erabiltzen zituen oial lodiak ebakitzeko, kra egiten zuten. Eta plantxak entxufatuta, bi edo 3 lixagurdin lurrin jario. Zurezko apaletan alkandorak, eskaparate handi bat kalera. Dendako atea zarratuta egoten zen askotan. Izan ere, aurreneko solairuan bizi ziren senar emazteak eta alaba, eta emazteak gora eta bera ibiltzen zen. Bazkaria prestatu eta bera, alkandora bat saldu eta gora, etxea garbitu eta bera, enkargu bat hartu eta gora, txirrina jota jaisten zen. Eta hemen aldamenean, oraiko, ez ginen bertatik irteten. Nerabetan behan egoten ginen, kaletik solairu bat jetxita, ibaiaren mailan, zuloan. Goian txikiteoa egiten genuen 6-17 urtetik aurrera, kuadrilan. Sakonean, komunen ondoan, eskailera kiribil bat zegoen. Metalezkoa eta beltzez margotua, solairu batetik bestera. Behan, diskoteka. Azalpata eta oraiko izan ziren lehenengo antroak. Azalpata tabernak bikoteentzako txokoa jarri zuen, el reservao. Eta oraiko, neonezko argiak. Eta ez aztu truk. Ura bai izan zela transgresorea. Ia bi solairu egin behar ziren lurpera. Ilungaiztoa zen taberna. Egun sentiarentzat zirrikiturik ez. Eskaileretan bera, ezkerreko horman akuarioak zeuden. Eta haietan pirainak neonez argiztatuta. Gutxi asko, 1970 ondarrean, horixe zen San Francisco kalea, Mahalatik Loritora. Txabuzinetatik neonezko pirainetara. Salda horritan jarri genuen denda. Kinkon aurrean, egotoki soziedadeko balkoian, bazen loro bat oso iztuna. 50 urte egin zituen lehenengo pisuan zintzilik. Gineatik ekarri zuen Sigmara beharrera etorritako gizon batek. Duela urte batzuk aurkitu zuten hilda, disekatu egin zuten. Loritoneko aldapa izena du orain Kinkonen aurreko kantoiak. Hasieran isilik egoten zen, baina laister hasi zen hizketan eta txistuka. Entzuten zuena ikasi zuen. Ez zekien euskaraz. Borratxo! Esaten zuen. Ya sopa! ¡Aupa nueva, maricón! Eskerrik asko. Arratsaldeon, eta eskerrik asko etortzeagatik. Poz handia da hemen zuekin egotea liburua aurkezten, badakit esan beharreko esaldi horietako bat ematen duela, baina benetan ari naiz. Eta pozgarria da, eta arraroa ere bai, publikoan zaudeten askok liburuarekin izango duzuen harremana eta nik dudana ezberdina delako. Uxuek proiektua azaldu zidan lehen aldian, ez zidan liburua aipatu, esan zidan ama eta izeko elkarrizketatzen ari zela dendaren inguruan, eta ez zekiela zeraterako zen hortik. Eta beste liburu bat idazteko asmoa aipatu zidan orduan. Handik hilabetera edo, esan zidan dendari buruzko proiektu hura hasi egin zela, liburu forma hartzen ari zela, eta balizko beste liburu hura, edo beste liburuaren ideia alboratu egin zuela, oraingoz edo. Eta Susan lekurik zuen galdetu zidan, liburu, argitaratu dugun liburu honek. Lehenengo bertsioa irakurri nuenean, bai jakina, atera zitzaidan edo. Bai jakina, Lorito ahotsarekin. Eta bueno, nik ulertzen dut Uxuek nondik zuen zalantza, eta zalantza hori da nire irakurketa eta zuetako askoren nire irakurketaren arteko ezberdintasuna edo ezberdintzen duena, ezta? Zalantza hori da liburuarekiko, kontatzen denarekiko distantzia edukitzea edo ez edukitzea. Nik ez dut denda ostekoak irakurri pitxintxuri buruzko ere badela liburua.
Ni hurbildu naiz liburura beste edozein literatur lanetara hurbiltzen naizen moduan. Badakit liburuan ageri den denda, hau da pitxintxu, existitzen dela eta bertan egon naiz gainera. Badakit liburuan ageri diren pertsonak existitzen direla eta aurrekoan haietako batekin egon nintzen ordu bat hartzen, baina ez dut hortik irakurri. Horrek ez du esan nahi nire irakurketa hobea denik edo zuena hobea denik diferentea da. Eta esango nuke zuetako askok irakurri aurretik pentsatuko duzuela haiei buruzko liburu bat irakurriko duzuela eta gero konturatuko zaretela ez dela hori bakarrik. Nolabait, Marijo, Izaskun eta gainerakoak pertsonaia bihurtuko zaizkizuela orrialdeek aurrera egin ahala. Literaturak hori dauka. Niri gustatzen zait jakitea hemen kontatzen diren gauzak benetan gertatu direla. Nik ezagutu ez dudan edo gero eta jende gutxiagok ezagutuko duen mundu bat ageri dela hemen, eta hala ere ez da hori liburuan gehien interesatzen zaidana. Bi kontu aipatuko ditut. Batetik interesatzen zait nola kontatuta dagoen liburua, nola erreplikatzen duen kontamoldearekin liburuak denda bera, elkarren segidan antolatutako atal laburrez osatutako liburu bat da, ez duena beti aurrera egiten kronologikoki, baizik eta ikuntzaren bidez osotasun bat sortzeko. Gauza asko daude liburuan, dendan ere gauza asko dauden bezala, gauza diferente asko. Eta dendarekin eta dendariekin lotutako ikuspuntu batetik bestera ejauz egiten du liburuak. Adibidez, brodatu motak azaltzen hasten da liburua, eta josten ari zela dendarietako batek, zuek izena jarriko diezue jakina, eta nik ere bai. Baina ez dugu batzen zeinak. Ikusitako manifestazio batekin jarraitzen du, eta hortik berak bizitako manifestazio bat deskribatzera pasatzen da beste narratzailea. Hori batetik, eta beste batetik interesatzen zait liburu honek bere existentziarekin errebindikatzen duela orain arte kronikagarria ezen hori ere kronikagarria dela. Hau da, kronikak ez direla zertan, adibidez gerrei buruzkoak izan behar, edo gatazka politikoei buruzkoak. Normalean iristen zaizkigun kronikak bezala. Hau da, ustezko gai handiei buruzkoak. Beti bistatik kanpo geratzen den hori ere, kronikagarria dela aldarrikatzen du liburuak. Literatura ez da zerbait estankoa. Literaturak izan behar duenaren aurreiritzi batekin hurbiltzen bagara liburu batera, sartu garen bezala aterako gara, ziurrenik. Literaturaren ideia zerbait mugikorra da, eta liburu bakoitzak bere existentziarekin literaturaren ideia bat proposatzen du. Eta gero irakurleak ikusiko du, onartzen duen edo eskakina. Literaturan irakurleak amaitzen du liburua, literaturan irakurleak du azken nintza, sorionez. Liburuan, Izaskun eta Marijoren ahotsak dira irakurriko ditugunak lehen pertsonan, idazlea, hau da, Uxue, nolabait aparte kokatu da, haiei eman die hitza, eta bizitakoa kontatzen dute, baina begirada ez da nostalgikoa. Humorea eta autoironia dago dendarien ahotsean, eta ez dituzte zenbait kontu zikin isiltzen, adibidez, ama ere salduko luketela iradokitzen dute behin baino gehiagotan, eta nik eskertzen dut. Dendako bizipenak narratzaileen egunerokotasunarekin nahasten dira, eta urte horietan gertatzen ari zenarekin. Denda kontatzen du liburuak, baina kontatzen du garai bat ere bai. Dendariak dirua biltzen dute lagunei abortatzen laguntzeko, laguna narko musikazale eta liburuzaleak dituzte, emakumez osatutako menditaldea antolatzen dute, denda dagoen kalea parrandagune izeneko sasoiak gogoratzen dituzte, dendarien elkartearen sorreran parte hartzen dute. Bi dendarien ahotsekin batera, badira beste ahots batzuk ere bai, bat hemen dago. Hari nagusiari beste ertz batzuetatik begiratzen diotena. Garai baten kronika ere egiten dutela, esaten dudanean, ez naiz tiroez, atxiloketez eta abarrez ari, horiek ere badiren arren. Herrian gertatzen dena dendan sartzen delako, eta dendariak ere herriaren parte direlako. Garai baten kronikaren parte dira adibidez, lehen,
erostea erabaki aurretik, erosgaien presioa galdetzen zela eta orain ez gogoratzea, edo nola jaisten ziren garai batean langileak buzoekin txikiteora, eta abar. Liburuan kontatzen dena komatxo artean egia bada ere, edo hitz egiten duten egia behintzat, fikzio traza hartzen dute batzuetan pertsonaiek, eta hemen dendarien amarekin ari naiz gogoratzen batez ere. Ez dakit oso ondo zein den pertsona erreal baten eta pertsonaia literario baten arteko aldea, lehen ere esan dut, behin pertsona hori liburu batera ekarrita. Eta esango nuke hemen biak nahasten direla. Eta liburura zabaltzen den zerbait da. Elkarrizketetan oinarrituta dagoen arren, liburuari emandako formak kontakizun moduko bat sortzen baitu. Ikusiko ditugu dendariak nagusi egiten, jaiotzak eta heriotzak daude. Biziko dute desastre naturalen bat eta desastre antinatural zenbait. Denda ostekoa deitzen da liburua, denda ostea da leku fisiko bat ikusten ez dena, baina ikusgarria den hori sostengatzen duena. Eta liburu honek ere literaturaren ideia bat proposatzen du. Eta badu denda ostearen ideiarekin zerikusia. Eskerrik asko beste behin Leire. Hontaz beste egun batean hitz egingo dugu, baina ze importantea den ondoan, idazle batek editorea lagun izatea prozesu guztian, bai liburua, bai testua, eta bai idazlea bera zaintzen, gure beldur, neura eta gora bera guztiekin, eta zer handi bat izan da berarekin lan egitea. Liburu guztien atzean dago idazlea aurkian luzaz eseraraztera behartzen duen indar bat. Zein da bulkada? Ze minek, ze beldurre, ze ezinegonek behartu du dena delako hori esaldiak jostera. Ipurdia jarlekuari ematera ordutan eta ordutan. Mina erauzia izan zaion liburua ez da literatura, esan zuen Arkaitzkanok twist aurkeztu zuenean. Bat nator. Horrek ez du esan nahi, literaturak mina sendatzen duenik, baina etxe bat egiten dio, paperezkoa, habitablea, manejagarria. Bi gauza dira, idazlearen bulkada pertsonala eta hortik jaiotzen den obraren balio literarioa. Maiteminik zoroenak ez du sekula maitasun poema honik bermatu, alderantziz, desastrera kondenatu ditu 11 saialdi. Literaturak ezinbestekoa du distantzia. Nire bizitza novela bat da esango dizun laguna, ez da bi esaldi armatzeko gai, eta kaso ez du nobelarik irakurri azken 10 urteotan. Bizimodu arrunt gatzgabea izan dezake aldiz, libururik liluragarriena idatzi duen idazleak. Esan gabe doa, idazleak ez duela zertan, bere zauria, istorio batean aztarka aritzera behartu duen zauria esplikatu. 5 axola zaio irakurleari idazlearen zauria. Horrek ez du literaturarekin zerikusirik. Beraz, nik ez nuke zertan azaldu, edo zertan azalpenik eman behar, denda ostekoak idaztera eraman nauen motiboaz. Baina gaur eta hemen, azaldu egin nahi dut zein izan den ni eserarazi nauen indarra. Naiz eta indar propultsatzaile horrek ez duen inolaz ere definitzen gaur aurkezten ari garen liburuan. Kasu honetan, idazlearen bulkadak badauka zerikusirik nostalgia antizipatu batekin. Pitxintxurik gabeko elgoibar bat imaginatzeak nigan sortzen duen zuloarekin, bertigoarekin. Pitxintxu delako herri honekin eta nire haurtzaroarekin dudan azken lotura sendoa. Niretzat mundu bat amaitzen da, pitxintxurekin. Gure gurasoak gazteak zireneko mundua, gure amamak takoiekin zapaltzen zuen mundua, gure izeba osaben lagun guztiak artean bizirik zeudeneko mundua. Mundua oraindik infinitua eta posibilitate amaigabez betea iruditzen zitzaigun sasoia. Azken batean, literatura denboraren aurkako ariketa zoro bat da. Giza existentziaren finitutasunaren aurrean, kunderaren hitzetan esan da, izatearen arintasun jasanezinaren aurrean, erreakzio absurdu bat, erridikulua nahi bada, eta batzuetan eta zorte pixka batekin edertasun eta argitasun printza batzuk sor ditzakeen. Zorionez, liburu honetako narratzaileak ez dira ni bezain nostalgikoak, sentimentalak, erromantikoak, eta horri esker josial izan dut kronika sozial, sakon eta divertigarri bat, autoironikoa eta txinpartatxua. Izaskun eta Mari Jose Estibaritzek eta haiekin batera, Milak, Carmelo, Jose Luisak eta Rosak. Horri hauetan egiten dutena ez da biluzte ariketa bat.
Striptease batek, dirudienaren oso kontrara ez du ezer erakusten. Itxutu egiten du, epatatu, paralizatu, odola leku jakin bakar batera bonbeatzen du, zentripetua da eta bere baitan hiltzen da. Hemen, denda bati loturiko bizi esperientzia partikular biren bitartez erakusten da gizarte da, harremantzeko modu bat, familiak, gizaportaerak, herriak, kaleak, espazioa, ekonomia, adiskidantza, sexualitatea eta pentsamendua bezala maitasuna eraikitzeko, antolatzeko eta bizitzeko manera bat. Elgoibartik harago estrapolagarria. Liburu honen motivazioa zentrifugoa da. San Francisco kaleko 27. hasten den espirala nahi adina zabal daiteke. Liburu honetan aipatzen diren izen propioek paisaia bat osatzen dute, eta paisaia hori guztiona da. Horregatik esplikatu nahi izan dut, zeinen urrun egon daitezkeen idazlearen bulkada pertsonala eta liburua den azken emaitza. Eta orain, aurkez dezadan, benetan inporta duena, liburua. Denda ostekoak. Denda bat Elgoibarko San Francisco kalean. Sarreran korridore labur bat eta 2 erakusleio alde banatara. Batean, maindire eta eskubial brodatuak. Bestean, liburu politikoak eta diskoak. 1978 da, eta etxe zokoan enkarguz josten eta brodatzen eritzen diren 2 ahizpak denda bat irekitzea erabaki dute tailerrez, tabernaz eta saltokiz beteriko kalean, krisi betean, ibaiaren egian. 20 eta 21 urte dituzte eta askatasuna praktikatzen hasi nahi dute. Errentan hartu dute lokal bat, jiratu dituzte oihalak eta hariak, ekarri dituzte liburuak ondoa jotako liburu denda gorri batetik, kokatu dituzte denda ostean mozketa eta lixaketa mailak eta leihatearen aurrean ibaiari begira makinak, alfa bat eta sigma bat, sekula matxuratu ez diren. Denda osteraino sartzen dira manifestazioak, behar ginen barreak, laguna narkoak, troskoak eta feministak. Ez dute zorrak ordaintzeko dirurik. 2 ahotsek osatzen dute nagusiki liburu hau. Ahots bat izaskunena da eta bere josteko makinak trrrr egiten du, elektrikoa baita. Bigarren ahotsa Mari Joserena da eta brodatzeko makinak klik-klak egiten dio, pedalarekin funtzionatzen du. Bataren orratza apurtzeko zorian dagoenean, edo haria trabatzen zaionean, hor trabatu zaizu zerbait, esaten dio ahizpak. Ondo baino hobeto ezagutzen dute elkarren makinen hotsa, elkarren ahotsen matizak bezain bat. Ez dira alperrik bizitza osoan elkarri eutsi dioten 2 ahizpa. Ez dituzte alperrik konpartitu ohea, denda eta denda ostea. 2 ahizparen arteko maitasun eta konplizitate historio bat ere bada liburu hau. Horretaz gain, jendez betetako liburu bat da denda ostekoak. Atea beti dago irekita, eta sartu irtenean dabiltza dendariak, lagunak, bezeroak, komertzialak, garraiolariak, auzoak, senideak, senarrak, semialabak, aita pintorea eta etxea museo bilakatu duen ama. Gauzaz betetako liburu bat da. Liburuak, diskak, sedal, torzal, panama eta krotxetariak, pankartak eta paskinak, kinkaia eta zilarra, albaintzeko ariak eta kakorratz lanetakoak, haurdunaldi frogak, feltrozko, satinezko eta hilezko oihalak, zapatakaxak, distiradun oihalak, kotoizkoak, mateak, tulak, faltaden eriotza ziurtagiri bat, krepezko, popelinazko eta belusezko oihalak, maletategian ahaztutako kabrales gazta bat, txapelak, lumak, banderak, oiloanka, kaxmir eta tuit estampatuak, oinordetzan jasotako margolanak eta zeramikak, ogitarako poltsak, oihal loratuak, marradunak, tantodunak, kantinplorak, tela doratuak eta parpailak, gorrotoa sortzen duten panpinak, zakuzko eta gamuzazko oihalak. Kale bati buruzko liburu bat da. Merkataritza txikiari buruzko liburu bat da. Familia negozioen logikatik, logika herritarrera bidea marrazten duena, herriko logika haustear den honetan. Gintzei buruzko liburu bat da, eskaparate gintzari buruzkoa. Zer eta nola erakutsi eta zer eta nola gorde izan den kontatzen duena. Joskintzari eta brodatu gintzari buruzkoa, eskotez, paparregadez, zirrituz, eskumuturrez, kanezuz, sisaz betea. Puntadaz puntada josia, orain puntu aurreratuarekin, erremate puntuarekin gero, kate puntua baduena puntu artistikoa adina, euli puntua bezain xehea eta jolastia, galburu puntua bezain xumea, ezkutuko puntua agerian uzten duena. Esplikatuko zaigu ikurrina bat pausuz pauso nola albaintu eta josi, eskailera bat igotzeko edo ordulariari giltza emateko instrukzioak bezain zehatz.
Liburuak ere josi egiten dira, argitzen du Izaskunek. Eta josteaz gain, liburuak egiten dira erosi, saldu, gomendatu, usaindu, erregistratu, markatu, antolatu, lapurtu, mugitu, mailegatu, paketatu, itzuli eta irakurri. Irakurri ere egiten dira batzuetan liburuak. Neuk ere hala josi ditut narrazio honen txatalak, zatarretarako utzitako piltzarrak albainduz, ikasketarik gabeko esango lukete. Bi emakume Euskaldun Berriren diskurtsoa, inkianka baina bizi-bizirik jalgidena abilkatuz. Historiaren dendaostean, hizkuntzaren dendaostean, familia baten, jende baten, garai baten dendaostean aztarka. Gauzak nondik kontatu, zein berbarekin kontatu, ahotsan hori eman, zeri deitu zikina eta zeri garbia, zeri deitu literatura, hori ere bada auzia. Hemen ez dago minimalismorik, ez erudiziorik, ez dotoreziarik, hitz txikiekin idatzitako liburu bat da. 2019ko urritik 2020ko martxora, asteazkenero bildu ginen Elgoibarko Pitxintxu dendako denda ostean, eta bizpahiru orduz aritu ginen ni Galdezka eta Izaskun eta Mari Jose Estibariz erantzuten. Dendako martxari kasu ematen zioten bitartean, eta pertsonen arteko igurtziari buruzko liburu bat atera da, bizitzeko arteari buruzkoa. Gauzak perfektu egiteak baino, egin egiteak duen inportantziari buruzkoa. Elkarrizketa luze bat bezala irakur daiteke. Izan, ordu askotako elkarrizketa askoren eta haien lanketaren eta muntaiaren emaitza da. Informazioaren bila bezala egin dut lan, tonu diferenteen bila, paisaia, argiztatze, pertsonaia, testura eta erritmo diferenteen bila. Inoiz idatzi dudan libururik umoretsuena atera dela esango nuke eta meritua ez dela nirea. Karnabal bata, disparate eder bat, festa bat, ez dago espaziorik malenkoniarentzat, mugimenduari eutsi behar zaio, jendeari kasu egin, kutxetatik atera behar dira salgaiak, baita memoria, zauriak eta asmoak ere. Prezioa jarri behar zaio denari, almazen agustu, eskaparate aldatu, ingurukoak zaindu, denbora libre aprobetxatu, soberakinak paketatu eta itzuli ahal bada, eta bestela, mehe saldu, lasta arindu, akorduak berritu, bizitzan jarraitu. Dendatik eta dendara luzatzen diren hariek, herri baten paisaia estetikoari eta paisaia humanoari begiratzen diote. Ibaiari, etxaurrei, inguruko negozioei, eskaparatei, fabrikei, lehortzera jarritako arropari, emakumeen bizimoduari, diruari, hizkuntzari, zaborrari, sexuari, politikari, ardoari, mendiari eta minari bezala pozari. 2020an gaude eta aldatu da kalea, aldatu da ibaia, aldatu dira aizpak. 74 eta 72 urte dituzte orain. Dendak Elgoibarko San Francisco kalean jarraitzen du. Alde batera kalea, bestera ibaia. 4 hamarkada doaz Turrustan, ibaian eta kalean beheran. Hau ez da dike bat. Hau da oinak urrarreetan sartzea eta ibai kutsatuko ahateekin eta plastikozko zatiekin jolastea. Kronika literario bat idaztea izan da nire asmoa. Taupada bat harrapatzea. Mundutxo bat jostea. Kronikagarria ez dirudien hori kronikatzea. Zer da liburua? Galdetu izan diet, editoriari, zuzentzaileari, zirriborroa irakurri duten adiskidei, eta akaso, Xabier Gantzarainek eman dio erantzunik azertatuena azalean. Ornitorrinko bat da, hibrido sailka ezin bat, desagertzeko arriskuan dagoen espezie batentzako paperezko etxe bat bere irudira egina. Ornitorrinkoak ez du nostalgiaren putzuan erortzeko astirik. Bi aizpek agindu bakarra eman izan diete, dendan izan dituzten langile guztiei. Hemen, geldirik ez. Eskerrik asko danoi, 7:30 dira, 15 minutu dauzkagu nahi baldin behar hizketan jarraitzeko, gero gela aireztatu desinfektatu eta hurrengo txandari paso emango diogu. Baina zerbait komentatu, galdetu, esan nahi bazenute, gu oso pozik ondeke zuek entzuteaz. Liburu ez zelako izango da, baina zuri entzutia plazera ondio da. Eskerrik asko. Zerbait. Dagoeneko zuk estilo edo genero desberdinak erabiltzu. Novela, ipuinak, saiakera goitxea,
zeren arabera aukeratzen duzu bata edo bestia, eta zeinekin sentitzen zera guztua, hau da. Beti gai batzuk ere zeharka edo zuzenean agertzen dira, emakumea, sentsibilitatea eta orduan... Lehen esan deten bezala zerbaiten irudira eraikitzen dira liburuak, eta nik historia bat edo zerbait kontatzeko indar hori edo bulkada hori sentitzen dudanean, askotan senari jarraituz, erabakitzen dut horri ze forma eman. Eta eskuartean daukadan historioaren arabera, eta ikuste gauza asko burutatzen direla hor, norbere aldartea, bizimodua, erabakitzen duzu fikzioa egin ala ez, erabakitzen duzu fikzioa zein formatan egin, ipuinen, adibidez, Euligiro atera nuenetik, 2013an izan zen, argitarpena, baina idazten hasi nintzela, 2011 izango zen, 9 urte pasa dira ipuin bakar batera idatzi ez dudan, adibidez, ez? Horrek ez du esan nahi idatziko ez dudanik. Orduan saiatzen naiz, kontatu nahi dudan, askotan, biak batera etortzen zaizkit, kontatu nahi dudana eta izan beharko lukeen forma, beste askotan, pasa daitezke asteak, hilabeteak edo urteak, kontatu nahi dudan horrek forma bat hartzen duen arte, eta orduan hor gelditzen da, ez? Lehen Leirek aipatu du beste liburu baten asmoa aipatu niola, ez dakit inoiz idatziko dudan, forma bat topatu beharko niok idatzi alizateko. Eta kasu honetan, nik uste gertu egin agola narraziotik eta narratzaileen gandik eta gorputzak ez zidan fikzioa eskatzen. Ez nituen ere ama eta izeba fikzionatu nahi, ez? Interesanteagoa iruditzen zitzaidan eta niretzako luxu bat izan da, beraiei entzutea, eta ganera askotan entzutea, ari zirela beraien bizitzak kontatzen, eta batzutan bazirudien ahaztuta ni alaba eta iloba nintzela. Ari zirela beraien artean kontatzen, eta niretzako, eta irutzait edonorentzako, norbere gurasoei, izeba osabei, gertukoei, pertsona horiek ikusi alizatea senidetasun harremanaz aparte, luxu bat dela, ez? Hainbeste estutzen gaitu, hainbeste lotzen gaitu senidetasun harremanak askotan ez garela horren atzean dagoen pertsona ikusteko, entzuteko eta ulertzeko gai. Eta orduan, nik garbi ikusten nuen, askotan galdetu didate, zergatik eritu zera kanpoan. Hau ez delako nire historia. Niretzat oso importantea den historia bat da, ni ez nengoke hemen historia hau gabe, baina nien naiz horregon. Nik ez dut hau bizi izan. Eta izan da oso interesgarria hori jasotzea bertatik bertara. Uste dute buruarekin gauza batzuk ulertu ditu dela, literaturarekin beste zenbait, eta badaudela beste zenbait gorputzeak geratu direnak eta digestio luzeagoa epiko dutenak. Niretzako oso puntu importantea izan da, zuk idatzi, baina berditu zera, aparte. Hori oso importantea. Nire gertatu zait kasa kurioso bat, libro erdia leku, nire euskera letzeko kostatzen zain pila bat. Baina esforzo harin egiten, nahi naiz, sartzen nahi naiz dako. Lehen gorrian agertu zera, neak zu sorpresaz. Ez, baina horti noa. Ez que gertauzat kurioso bat, eta gogoekin hau libro horretan. Eta euskaraz letzeko nik, kostatzen zain pila bat. Literalki ez dut ulertzen, eta ez dakit baloratzen, porque ez dakat kapazitatea neurtzeko, literalki. Baina bai gertatu zait, nola ausautzen ditut personajeak. Bizi zantzianak eta ez zianak, bizi dianak, lekuak, bertan egon sartu iten naiz librora. Hori gertatzen zain, egongo baliz bizirik libro barruan ere bai. Eta pasai danian, ez lehenengoan azaltzen izan, ez gero ere bai danian. Orduan, seguru aski gertatuko zaigu hori, bizitez esan den momentu duziko ez dezuna bizi, baina gu bai. Eta esaten deten aleno, literalki ez dakat kapazitatik neurtzeko zebe potentea da, no ez da. Baina hori bai gertatzen da. Seguru aski goibarko jendeak letzen dutenean, sartu ingo dea libro horretan, barroa. Bai, horregatik ez, irakurketa diferente asko dut, eta Leirek esan duen bezala, ez da irakurketa bat bestea baino hobea, eta gainera ezin da ebitatu. Zuk historia batekiko daukazun gertutasuna badaukazu, pertsona horiek ezagutzen baldin badituzu, aurpegia jartzen diezu, denda, esan nahi dut beste herri bateko irakurle batek, denda ere imaginatu egingo du. Akordatzen naiz, Miren Amorizak irakurri zuen eskuizkribua, eta gero egun baten gonbidatu nuen dendara, eta esan zidan, pentsatzen zuela Tim Burtonen pelikula batera sartzera zikoa, eta begiratzen zuen dendara, eta gero izaskunek jaten zidan, decepzionatu egin du. Zaberak buruan, egin du irudi bat, eta inoiz ez da berdina, baina horri zenbat libururekin, lehen hitz egiten egon gara, irakurtzen ditugun hainbat liburu gertatzen direnak,
beste herri batzuetan, atzerrian, askotan, paisaje, persona konkretu batzuk dauzkate, baina guk distantzia batetik irakurtzen ditugu, ez? Eta gero garaiaren arabera, iruditzen zait, segun ze adinetako Elgoibar Tarrazaren ere oso diferentea dela. Igual batzuentzat da, hau da gure bizitza, edo hau da bizi izan genuena, baina hoien seme-alabek askotan ez dakite ezer mundu hontaz, eta kalearen deskribapena bera zer zegoen leku horietan beraiek jaio aurretik, edo umeak zirenean, ez ditugu gogoratzen, ez? Eta ez dira inbeste urte pasa, eta hori ere bada gainera irutzen garai hauetan, eta pandemiarekin adibidez eskoletan, ez? Batera barko genituzkela umeak gehiago kalera, eta adibidez erakutsi historia herrian paseo bat emanez, edo erakutsi naturzientziak baratzetara joanez, edo argolak ikusiz, edo ez, badagola momentu baten uste dute Izaskunek esaten dula liburuan ze importantea den kasu honetan emakumeek beraien ingurutako lurra zapaltzea. Oinez ibiltzea, eta iruditzen zait hori denontzat dela, importantea, zapaltzea eta sentitzea gure ingurua, eta espazio hori bizitzea ez dekoratu bat balitz bezala, bizi konturatzea zer gertatzen ari den horrez, zer mugimendu daude. Beste proiektu bat edo batazu, edo distantzia behar duzuz, eta azkenen mobi liburuetan bereziki emozio murdua, ez? Denetan. Liburu guztietan, implikazio emozionalik ez badago oso zaila da, hori izan duguna, ez? 2 urte egotea, aurki baten eserita, zerbaiten inguruan, ez dago zabada implikazio hori nolakoa da, nondik datorre. Momentu honetan eta epe laburrean, ere asmoa da liburua balik eta ondoen aurkeztea, azaroan Janis Joplin novela gaztelania esaterako da eta hori aurkeztea, eta gero, badauzkat beste proiekturen bat bidean, eta gero deskantzatu iparretzen. Lehenengo, ze liburu bat idaztea oso gauza ederra da, baina oso absorbentea eta esko nekatzen du idazteak, eta gero aurkezteak, elkarrizketak emateak, azaltzeak, ara ona ibiltzeak, oso ederra da, oso polita, irakurlekin egotea, baina aldi berean, neke mota bat da, ez? Neke ukidut suertea, pandemiarekin, zoritxar baten ondoriozko suertea, hau da, diru iturririk gabe gelditugu ginen martxoan, bainita, nire erikotekide, edo oso urrituta, eta neurri handi baten horrek eraman nau pitxintxura lanera bueltatzea 16 urteren ondoren. Eta izan da pasada bat, batetik ezagutu ditudalako liburuko pertsonaiak liburua idatzi ondoren, asko eta asko, ez dituen ezagutzen, eta ezagutu ditute aurrez aurre, baina bestetik izan da beste gorputza eta espazioa beste modu baten erabiltzea. Ze dendako harremana pertsonekin askotan esaten da ez da, bertsolariak harreman zuzena dauka jendearekin, bai eta ez. Gu holtzan haude, eta holtzatik geisten zera, eta jendeak esaten dizu zerbait, baina zu bazaudolako kapsula baten, eta ez da, erresa 2 segundutan holtzara igo eta geistea. Eta jendeak ere hitz egiten dizu holtzan egon den pertsona horri bezala. Aldiz pertsona bera dagonean, belauniko eskaparate baten kristala garbitzen, niretzako beste momentu impactate bat izan zen, ni likuntxuko kristala garbitzen, eta parean aita beste aldean ez, hola begira. Eta zanez, nire lekua ez balitz bezala, eta niretzat oso divertigarria izan da, eta oso sendatzailea. Oso beste neke mota bat da dendakoa, asko nekatzen du dendako lanak, baina niri harima sendatzen dit, oso pozik bueltatzen naiz dendan lan eginda. Eta ulertu dut pixka bat, ama eta izeba askotan ikusi ditut fizikoki nekatuta, baina inoiz entut entzun dendako lanaz kexatzen. Eta ulertu dut zer den dendak ematen duen igurtzi hori, eta minutu batzuetako tratua baldin bada ere, jendearekin lotuta zaude, eutxita zaude. Eta garai hauetan, eta dena ziurgabea den momentu hauetan, iruditzen zait, badela sendatzen duen lanbide horietako batez. Bakarrik bat zaude, telelanean eta zure etxean, eta agian sentitu zaitezke seguru, eta sentitu zaitezke deskantzatuago, baina beste utxune batzuk uzten ditu horrek, eta soltatzen zaitu gizartetik, komunitatetik, bestera batera pentsatzen duzu, bestera batera, baita oso polita izan da. Nik ere galdera bat, esan dozu hasieran, zer bultzatzen da idazleari, zuk esan dozu, pentsatzea zer nostalgia emango dizunez, pitxintxu dena, ez egoteak edo. Eta gero behi liburua idatzi desunean, da bukatu desunean, eta gainera lanian egon zerala, zer aldatu da zure nostalgia alde hortatik pentsatzea, ez zulola?
Bai, nik uste batetik ez dela nostalgia bat bizitzen uzten ez didana, ze uste dut parte hortan Estibaritz odol pixka bat badaukadala ez aurrera egitekoa, Estibaritz astarlo pixka bat badagoela horrez aurrera egitekoa, baina uste niretzako literatura beti izan dela ez zauriak sendatzeko, baina zauriak manejatzeko modua. Aulki jokoa idatzi nuenean, bulkada horrek bazeukan zer ikusian ere Aiton Amonei despedida bat egitearekin, haiekila horretik. Gero novela bat da, baina bazeukan zer ikusi hori. Janis Joplin idatzi nuenean, bazeukan halako zor kitatze bat nire nerabezaroarekin eta giro jakin batzuekin eta neurri batean, eta hola, tremendista jarrita, baina bizitza salbatu zidan jende modu hontekin, ez? Eta adiskidantza ulertzeko beste modu batzuekin, eta hor bazauden beste bulkada batzu, gero fikzio bihurtzen dituzunak eta hainbat gauza kontatu ditzakezu, ez? Baina laguntzen dizu ulertzen, adibidez Janis Joplinek zer izan zen ere 80ko hamarkadan umea izatea, 80koan gaztea izatean, nondik etozen, ze jende mota zegoen herrian, ze harreman zeuden horien artean, inun kokatzen nintzen. Eta orduan, kasu honetan ere, izan da, hori ez da dike bat, baina bada, batetik onartzea ibaiak beti jarraituko dula, gu ez gaudenean ere jarraituko dula horrez, ura eramaten, eta da giza eskalaren tamaina literaturaren bitartez hartzea, ez atuzu da. Gu gara oso txikiak, eta guk dezakegu historio bat begiratu, une bat jaso, mundutxo bat marraztu, eta askoz gehiago ezin dugu inork ez, bizitza hontan, baina nire modua ustasun edo infinitu horri aurre egitekoa idaztea da. Beste batzuena izango da musika egitea, beste batzuena izango da kuadroak margotzea, eta beste batzuena triatloiak egitea. Ez dakit. Osea, bakoitzak utxune horri egiten dio aurre aldun bezala, ez? Baina niri honek laguntzen di. Eta gero izan da, hori oso berezia, pertsonalki, niretzat beraiekiko harremanean ere bai, familiaki eta herriari lotuta, baita ere, ez? Pitzintzura hurbiltzeak Elgoibartarrago sentiarazi nau, baita ere, ez? Sanion aurreko baten txin hori idatzi behar nula momentu baten formulario bat betetzerakoan, eta lehenengo aldiz, dakizen bat urtean, pasazitzaidala, Getariako kodigo postala jarri beharrean, nahi gabe Elgoibarkoa jarri nuela. Ostras, ez nula idazten kodigo postala, ez dakizen bat urte zan, ez? Baina, hontan aritzeak, nolabait sartu nau, ez? Herrian edo badaz, hemengoan naiz, mendinator, eta zuen parte naiz, eta izan nahi net. Uxue, nik nahi naban eskerrak ematea, zuri forma emateagatik, liburuari, baitxa Izaskun, Mari Jose eta parte hartu duten guztiei, ze benetan, nik uste dut balore auki behar da, ausarta, ez da bapateko gauzia, eta guretzako altxor bada. Ni Elgoibarrerako ni pentsatzen dut, da gure herriko historio bat. Orduan guretzako hori eukitzea, liburu batian, nik pila bat eskertzen dizuet, benetan. Esfuerzo bat izan da, pentsatzen dut. Oso ederra izan da. Niretzat, mareatu ditut. Bai, baina, bueno, Oso politza izan da oso gauza hori eskertzekoa benetan. Ni bai eskertu nahi niekela bihotz-bihotzez, batez ere Amari eta Gaizekori, eta baita ere, orain hemen dauden Milari eta Jose Luisari, ze iruditzen zait, emakume izan da bi aldiz, dala oso ausarta, norbere bizipenak kontatzea, konfiantza eskertzen diet, bizipen horiek niri kontatzerakoan eman diatelako konfiantza bat, hoiekin zerbait literarioa edo zerbait kontatzen asmatuko nuela uste zutelako, eta iruditzen zait balen esan dudan bezala ez, ausarta da, baina ez da iluste ariketa bat, da askatasun ariketa bat. Eta iruditzen zait hitza hartzea beti dela askatasun ariketa bat, eta askotan inguruak kontrakora eramaten gaitula beti, batez ere emakumeak. Isiltzera, gordetzera, eta gure existentzia txokoan eramatera, ez? Orduan hori ere bada denda oste bat. Batzutan denda oste hori eskaparatera ateratzea, importantea iruditzen zait, tartarako formula bat bada literatura. Bai. A ver, político irakurriko de... Hor zegoen.
Lehi bat, firmatxo bat.